Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur bizitza ikertzen duen zientzian murgilduko gara. Prest zaude ingurumena eta organismoak ulertzeko? Ia ba. Noizbait pentsatu alduzu nola funtzionatzen duen gure gorputzak? Edo zer harreman dagoen organismoen artean? Galdera hauen erantzuna biologia da. Biologia izaki bizidunak aztertzen duen zientzia da. Zelulen funtzionamendua, gure gorputzan gertatzen diren prozesuak eta organismoen ezaugarriak aztertzen ditu. Adibidez, badakizu nola funtzionatzen duen fotosintesiak? Landareek eguzkiaren argia energia bihurtzen dute. Eta horrela oxigenoa askatzen dute, gizakiontzat eta izaki bizidunontzat ezinbestekoa dena. Biologiak horrelako galderei erantzuten die. Biologiak aztertzen ditu animaliak, gizakiak, landareak, baita ingurumen desberdinak ere eta nola euren arteko harremanak desberdinak ala berdinak diren. Biologia oso eremu liluragarria da eta oso interesgarria. Bestalde, biologia erabili aldugu gure gorputzaren funtzionamendua eta osasuna hobetzeko. Honen bidez, jakin aldugu zer behar duen gure gorputzak eta nola eman aldiogu. Eta gogoratuko dugu zeintzuk dira bizi funtzioak? Eskolan eta institutuan ikusi zenuen. Bizi funtzioak dira nutrizioa, harremana eta ugalketa. Gogoratzen al zenituen? Biologiaren oinarrizko kontzeptuak ezagutzea ikaragarria da. Eta zuri biologia ikastea gustatzen zaizu? Horrela bada, bideo gehiago ekarriko dizkizut. Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Eskerrik asko eta laster arte!